mutilok, nora ote goaz gaur, etxetik atera gabe, musika honekin, musika tresna honekin, kantu honekin, oso euskera arraroa iruditzen zait gaurkoa, ez da bertakoa izango, euskera baldin bada. Ikasi nahi duzue? Oso kanta goxua eta politia da. Olele, zuek! Moliba makasi, olele, moliba makasi, boka naie, boka gazai. Baina, asmatzeko, beti bezala, asmakizuna! Ea ba. Erre du gustoko izkia, piztuta badago gorria. Asmatu duzu? Zu bai artista haundea. Sua, hoixe, suaren bila joango gara. Baina horrela ez du gorkituko. Horrela bai. Suaren bila, Afrikaraino, Afrikatik datorren, herri ipuin bat kontatuko dugu. Leku askotan kontatzen da, beraz, Afrika esango dugu herrialde, Afrikako herrialde desberdinetan kontatzen da, nik dakidala. Eta abesten ari ginen kanta berriz, Kongo aldetik dator dena Afrikan. Dago, zuek gero mapa hartu, eta nahi bauzue, bilatu. Eta beti bezala, eskuak aurrean, eta esango dugu kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingainatera, eta zulan gorde, txutxu, piu! Ni kontari, eta zuek entzule. Neska mutilok, pasen behin aspaldi, han, natura betean. Natura betean. Olele, moliba makasi. Kobazulo bat. Eta kobazulo hartan, familia handi bat. Garai hartan, klanak ziren familiak. Deitzen zitzaien klana familiari. Izan ere, gaur kontatuko dugun ipuina, aspaldikoa da. Aspaldikoa. Alegia, lehen gizakien garaikoa. Kontuak atera. Jendeak kobazuloetan bizi zen garaikoa. Eta garai hartan besan bezala, oraindik sua aurkitu gabea zuten. Kobazulo hartan, bazen, mutil guapoa ederra. Tigre begiak zituen. Arrano xudurra. Eta ipurdi panderoa. Izena zuen Mamadu. Gure Mamadu etzen bakarrik mutil ederra. Baita dantzari aparta, eiztari mundiala, eta bazirudien dena oso ondo egiten zuela. Horregatik denek horrela behiratzen zioten. Eta mirespenez, errespetuz, eta bera, oia, gero eta arroago, apenas ikusten zitzaion, horrela zijoan, tente potente, Mamadu. Unga, baina lehen gizakia, ezaztu. Gau batez, Mamadu, hanko bazuloan lo zegoela, noski, zuri gabe, imaginatu ezakezu, ze hotz egingo zuen kobazulo hartan. Eta zopa ere ezin zuten egin, albezela jango zuten. Baina mukiak seguro iristen zitzaizkiola, txorkatiretan jau, batzutan. Eta gau batez, gure Mamadu antxe lo zegoela, haze ametsa izan zuen. Ametsa hartan, azti bat, hurbildu zitzaion, eta esan zion. Zu, Mamadu, zuek behar duzuena sua da, eta horretarako zeruraino igo beharko zenuke. Mamadu esnatu zen eta pentsatu zuen. Ziri, guaua. Zergatik ez, han joan zen kobazuloan zegoen beste aztiaren gana.
Eta, aztia espadakizue zer den, erdi sorgina da, sorgin, gutxiko berako sorgin bat. Eta sorginak esan zion, zerura joan nahi baduzu, egingo dizut txalupa magiko bat. Txalupa, esan dizu zerura, ez itxasura. Zaude! Egin zion txalupa bat. Txalupa hartuta, igo zen baobab batera, eta lako batian, aztiak esan zion, eta orain, abestu behar dezu, olele kantua, normalean arraun egiteko abesten duguna, baina txalupa magikoarekin, ikusiko duzu, kantu horrek noraino eramango zaituen. Mamaduk hasieran ez zuen sinisten, baina eseri txalupan, arraunei eragin, eta eta hantxe, arraun eta arraun, lehenengo zeruraino iritsi zen. Azalpen txiki bat, ipuin honetan 4 zeru daude. Afrikan gaude, neska mutillo, kantena da posible, eta ipuinetan ere. Lehenengo zeruan, gure mamadu harrituta. Izan ere, jende pila bat zegoen, baina denek bazuten zerbait berdintxua. Denak itxuak ziren. Eta itxuak ziren, ez? Bata bestearen kontra, kunka, sekulako kankarroak hartzen zituzten. Eta mamaduk galdetu zien. Aizue, suaren bila etorri naiz, badakizuen onde? Eta itxu batek esan, hortik, eta besteak, hortik, eta azkenak, handik. Aurrera jarraitu zuen, antxe, arraun eta arraun, olele eta olele. Eta iritsi, 2. zerura, han ere jende pila. Eta denek ere bazuten zerbait berdintxua. Hauek ez ziren itxuak, hauek errenak ziren, kojuak. Hola ibiltzen ziren eta kakun, errenka. Aizue, non dago sua? Sua, horra, utzaite, ez beste aldera, ez aurrera. Baina zeruko jendea, zeruko jende klase da. Batzuk itxuak, ze kaka, besteak errenak, ze kaka. Hasi zen hola burlaka. Izan ere, esan dugu, mamadu oso arroa zen. Alegia, berak esaten zuen, ni bai, naiz hemen balio duena. Zue, kakaxarra zu. Eta gian horregatik ez zioten lagundu. Aurrera jarraitu zuen. Arraun eta arraun. 3. gora iritsi, 3. zerura. Eta hanguek ere bazuten zerbait berdintxua, danak mutuak. Kaixo! Badakizuen onde zua? Mutua, zekaka mutua izatia. Nien ez mutua, nik hitz egin dezaket. Bueno, 7 hizkuntza. Poliki, azkar, aserre. Lotan, pozik, esna, eta urrazpilan. Zekaka itxuak, zekaka errenak eta zekaka mutuak. Eta arraunak hartu berriz ere, arraunean hasi, eta 4. zerura iritsi. 4. zeruan, han jende gehiagorik ez, han bazen jainko bat. Jainkoa nor edo zer den ez dakienak, galde dezala nun bai, ze gaur egun, ez du gorretaz hitz egiten, ez da. Bueno, haian zuetako baten batek bai, jakingo duen orden, Jesusito de mi vida, eta baina ez gaude Europan, Afrikan gaude. Eta mulungu, nahi baduzue, mulungito de mi vida. Mulungu agertu zen, jainko hori agertu zen, kutxa eder bat eskuan, eta kutxa xume bat zuelarik. Eta santzion, kaixo mamadu iritsi zara azkenean, ondo da, suaren bila etorri bazara, aukeratu. Zein ote da, 2 hauetatik, zuk merezi duzuna. Nik merezi, nik handia. Hala. Eta bat ere, eskerrik eman gabe, hartu kutxa, zabaldu, ikusi nahi, zerote dagoen barruan, eta
triki bertan aurkituko, sua merezi zuen. Esan du, merezi duzuna, hartzazu merezi duzuna. Zerote dau? Errautxa, neska mutilok, erre ondoren gelditzen den hautsa. Eta honekin sua piztu daiteke? Ez, itzuli zen mulunguren gana eta santzion, hau zer da, honek zertako balio. Eta santzion, honek ez du ezertarako balio, baina zure jarrerak ere, ez du ezertarako ere balio, horrela etzara urruti joango. Zekaka. Eta mulungu, atzerako bidean antxe azaldu zen berriz ereko bazulua. Ez zurik ez ezer. Urte asko pasa ziren, berriz ere ilunpetanko bazulo hartan, berriz ere sopa hotza, bukiak txorkatinetaino, eta gau batez, kobazulo hartako emakume batek, Makena izena zuena, bera ere hasi zen amets berarekin, berak ere ikusi zuen hantxe zeruan. Sua. Berak ere aztiarekin hitz egin zuen, aztiak berriz ere txalupa prestatu, arraunei eragin, olele, moliban makasi, eta pum! Lehenengo zeruraino iritsi. Ezer baino lehen gauza bat jakin behar duzue, Makena ez zen neska arrua, neska apala zen, neska xumea, jatorra, ziur asko zuetako gehienak bezalakua. Eta antxe, azaldu esan bezala lehenengo zerua. Eta gogoratzen duzue, nolako ote zen lehenengo zeruko jendea? Hori da. Danak itxuak, danak horrika, edota oinez, batan kontra kankakun pampua! Baina ez. Kolpea jo baino lehen, Makenak egin zituen, itxuak banandu, eta esan zien, ai, baina horrela ibiltzen zaitezue beti, ene bada, zeo zer beharko duzue, hainbeste kolperik esartzeko, utzia zue pentsatzen. Badakit. Eta orduan, hartu zituen itxu guztiak, eta jarri zituen horrela errenka batian, tren bat balitz bezala, eta aurrean, lokomotora gisa, ondoen ikusten zuena jarri zuen. Hain itxua etzana, eta berak besteak gidatu, eta holaxe, mugitzen zirenean, kolpe gehiagorik ez. Eskerrik asko, Makena! Zeo zertan laguntza itzakegu, bai, suaren bila etorri naiz, aldakizue non ote den. Zurekin joango gara. Itxuak txalupan sartu, arraunei eragin, eta antxe, iritsi bigarren zeruraino. Ta nolakoak ziren? Hoxe. Errenak ziren. Eta gure errenko joiek, gauza bera, han zebiltzan pumpa. Ta Makenak esan zien, zuek ere zeo zer beharko duzu, horren beste ez nekatzeko eta hobeto ibiltzeko. Zia zuet pentsatzen, badakit, makilbana emango dizuet. Bilatu zituen, makilatxoak, banatu denak, eta makilen laguntzakin asko hobeto molatzen ziren. Eskerrik asko, Makena. Laguntzaren bat beharko zenukezuk ere? Bai, suaren bila etorri naiz, zuek ere lagunduko zeniakete? Bai, sartu ziren txalupan, eta antxe, haiek ere. Arraunean, hirugarren zerurako bidean. Eta antxe, hirugarrengoan, dakigun bezala, mutu jendea, mutuak. Kaixo, egun haupa ekipo, suaren bila etorri naiz. Aserre zaudete, zer duzue? Mutuak altzarete, eta nola hitz egiten duzue? Eta nola esaten dituzue gauzak? Zeo zer asmatu beharko dugu, ez da hain zaila izango. Eta orduan Makenak, eskuak erabilita, asmatu zuen horrelako hizkuntza. Adibidez, nola ikasiko zuten, nola adostuko zuten? Adibidez, beroa. Hori da, horrela. Eta zatoz ona, hori da, behatz batekin zatoz, horrela beroa. Eta azeu saitxarra, eskua hola beharren, hola ez da. Eta horrela, hizkuntza asmatu, eskerrak eman, haiek ere txalupan sartu,
eta lagundu zioten suaren bila. Eta laugarren bizitzan, laugarren zeruan dakigun bezala, bi kutsak, makenaren zai, mulunguren eskuetan. Kaixo makena, ongi etorria, suaren bila etorri bazara, esaidazu, zein jote da, merezi duzuna. Nik merezi, entzun zuen makenak, merezi, ez dute zer merezi, ez dute zer berezirik egin, baina, tira, ahondia eta dotorea, txikia eta xumea, txikia eramango nuke, horrela, nire atzetik baten bat etortzen bada, izango luke zer eraman. Hauxe eraman dezaket? Jakina baietz. Hartu zuen kutxa txikia. Eta zer, sua hemen zen? Merezi zuen? Bai, ez da izugarri ongi jokatu zuen, etzien burlarik egin, denei lagundu zien, etzen eskarroa. Beraz, ikus ezagun, mereziote zuen. Bai, ebetxe sua, Eta sua, eraman zuen bako bazulora, eta arrezkeroztik izan zuten argitasuna, izan zuten beroa, eta jan zuten ere goxo. Eta horrela kontatzen dute Kamerun aldean, gizakiek sua aurkitu zutela. Gainera emakume batek zerutik jetxita. Haze garrantzia, ez da, emakumeon lana, garrantzi handikoa. Neska mutilok, eta ikusi duzuenez, denek erakutsi zuten zirenak bezala zirela, gai zirela laguntzeko. Eta beste gauza bat, ez algara denok zeo zertan desberdinak eta hemen inor perfektorik ez dago, eta baldin badago, aldegin, jasan ezina izango da. Eta hau alabazan, ala ez bazan, sardadila kalabazan, eta atera, txoko goxoren batean. Adibidez, zure etxeko kobazuloan,